Egunon, miren garantza. COVID garai hauetan nola ikusten duzu elikagaien segurtasuna bai modu globalean eta bertan ere bai, Euskal Autonomia Elkartean eta Euskal Herrian? Bueno, ni pentsate dut momentu honetan asko ikasi dugu horretaz, ezta. Ni pentsate dut gehien bat bai garbitasuna eta higienea eta hori zein importantea da gure bizian, eguneroko bizian, eta nola ez be bai elikagaien inguruko ekintza guztietan. Niretzako ona izango zen hori ja geratzea, ezta, gure buruetan eta barneratzea be bai zein importantea dan higienea eta segurtasuna elikagaien bai manipulazioan eta baita be bai konsumoan, ezta, hori kontuan eukitea. Ez dakik geratuko bara, baina hori kultura oso ona izango zen barneratzea, eta mantentzea, ze azkenean bai askotan memoria laburra dakogu eta gero gaia, momentu batzuetan ja pasata gero ja ahaztu egiten dugu, baina nipitzete honek gauzak garrantzitsua direla geratzea eta garrantzitsua izatea. Ez bakarrik guretzako, ni pentsate dut hori mundu mailan dalez krisi hau mundu mailakoa izan dalez, danantzako hori ja barneratuta geratzea eta gehien bat, eta elikagaien segurtasunaren inguruan be bai konstienteagoak izatea, zer eragin daukazen elikagaia be bai gure osasunean eta hemendik aurrera gauzak hobeto egitea. Oso ondo, eskerrik asko.